esoten modun, beran bizinaz eta gaur egunien beran martxan dago Oroitarri deitzen dan talde bat, proiektu bat, non memoria historikoa lantzen duguna, bai? Hau dana sortu zen aurten, dano dakigu, 80. urteurrena dela altxamentu fascista egon zanetik, eta herrixen ikusten genduen ba, jende baten aldetik olako beharra, gugue, naixi esos herritxeko memoria historikoen ingurun. Bai, dana zizan, herri antzerki bat antolatzeko ekintza xume bategaz, bai? Ikusten zen, bai txebe, bai euskera batzordetik, bai kultur batzordetik, behar bat zauela, bi batzordoiek pixkat aktibetako, bai? Eta euskara batzordetik, holako proposamen bat egon zen, herri antzerki bat antolatzeko pixkat batzordi, ba, ez dakit, bi herrin ipintzeko, bai? Euskara batzordeak proposamen hori itzen dau, herri antzerkixe antolatzeko, baina gaixe bizan, eta batek botaba, ba, segaitxik ez memoria historikoa, gaixe ez? Kusitxera 80. Urte urren hau, dala eta ez dala. Eta, baitxe bezan biot, bera ni udaletxin zinegotzin nazela, kultur eta euskarako zinegotzise, ordu nor pixkat saltxa danetan sartuten abil. Eta hasierako proiektu xume hori izango zen, herri antzerki bat antolatzi, memoria historikoan ingurun, azkenin aurten bihurtu da gauza handiago bat, eta erronka bat modun hartzen dugu, ezta? Ze pasau da, herri antzerki hori antolaketan hasi direnien, hortalde bat hasi da, herri antzerki antolatu bidaben zuzendari artistikoak, planteoan berak oroimen tailer batzuk antolatzie ba, informazioa jasoteko herri antzerkirako. Eta holan hasi ginen uda ekainak bueltan oroimen tailer horiek antolatzen. Lau bost saio ingen duzan, irekisek ziren, bai, eta ba, jentit ortesanara ba, gauzak bai konteta eta bai entzuta. Aurretik lotzen genduzan noski testigantzak eta kontetako zaukesan jentiaz pixkategon, eta holan hasi izan dana. Oroimen tailer horren bitxartez, ja, lehenengo pausu emon zan, herri antzerki xantolatzeko, baina bi bide horrek zabaligatu zin. Herri antzerki xana eta oroimen tailerrana. Oroimen tailerren arlo hortan, herriko pare bat historialari gaztek eta bideo sale batek edo, esaten dan modun, talde bat sortuen eta hasi zen ba han eta hemen testigantzak biltzen memoria historikoen inguruan herrixen hainbat lan einde da hainbat testigantza batute daz horrek topetan eta horrei nolabaiteko irtenbidi edo emon bitzegun eta holan hasi izan dana gero egin duguna da bai udaletxe mailan be ikusten genuen zozerritxeko beharra, gogue. Egixe da, herriko historialari batzuk, urbildu jakusan udaletxera, esan ez, ba, eurek oin arte, ba ez bela olako rekonozimendu edo eskerroni jaso aurreko udaletxetatik. Eta ondo gongo zala, ba, pixkat, guk dugu nahi hori asetzeko, Haro, guk, memoria historiko ningun, zozer nahi badugu egin, beti joan urbildu behar gara, ba, adituen gana, eta hor badaz, herrixen hiru lau historialari, eta ba, olako elkarlan bat eitzeko lehenengo pauzu izango zela, ba, hori ez, errekonozimendu bat, eta ba, hortan be, ibili gara, pixkat harremanak sendotu zeurekin, danon gandik jakine da beran, Fernando Mikel Arena deitzen den historialari ezagun bat dugula, zorionez, aurten sari bat jaso da, Euskadi saria sinpiedad bere lanagaitxik, eta horrek emondozku, ba, bueno, aukera ba, berangan hurbildu, bera zoriondu, eta berakin olako lan hildo bat edo
zehazteko edo aukera hori zabaltzen da. Eta Fernando Mikel Arenak lan hau egin da benin, ba, nahiko material gelditu jako ondino beste biliburu editetako edo argitaratzeko. Hori egingo da, datorren urtien 2017-en, martxoan argitaratuko dau, baztan bidazoan zentratute, bere liburue, eta udazkenien zengo da, ja, beran konkretuki. Orduan, udaletxe mailan, bal, lan bat nahi dugu egin, memoria historikoan ingurur, hasierako pauzu di, baina guk ezin dugu inungo mugimendurik egin, ba, jende honekin, ba, bai, Fernando Mikel Arenakin, Aurelio Gutierrez edo Joaina ez Paul Arzakekin kontatu barik. Eta holan gabiz, Oroitarri deitzen den proiektua martxan dago, Oroitarri zegaitzik. Oroitarri harri batez herri bat deitzen da gure proiektue. Harrixan ikuspegi xedator, han argaitz arrobia edo kantera dago beran, hor 150 pertsona fusilatu ebesan, eta pixkat hortik, simbolikoki hortik abiatzen da gure proiektu. Gure proiektu honek, bueno, udaletxik diru bat jarri dau, hor, ba, lan batzuk aurrera eramateko. Gure intentzioa da urtero partida hori osatzen jun eta elikatzen, bai? Badukeuz urte batzuk aurretik eta orain arte egin duguna da, lehen esan duten modun, oroimen tailer hoiei segida emonez, ba, testigantzak biltzen jarraitzugu eta orain abenduaren amaierarako berako udaletxeko web horrexen atal bat zabalduko da, webgune parte hartzaile bat izango da, oroimena izena erungo dau seguruena, berak herriak ez dulako antzi nahi, eta hor web horriko atal hori nahi dugu elikatu, orain arte beran hainbat jendek memoria historikoen inguruan egindaben lanak hor nahi dugu erakutzi. Bai, testigantzak, bideoak, artikuloak, badakigu hainbat disko gogor beteta dagozela hor ziet, eta nahi genduke, ba, bueno, hori horrekin elikatu. Erreklamo hon bat alda izan, abia puntu hon bat, bueno, merki, saleikeu ba hori, internet ez da gaur egun, ba, gauzak igoti eta nahiko errexea edo da. Eta hori da, hemendik, bueno, abendu amaier arte egingo duguna. Eta ja, helduen urtin, datorren urtin ikusitxe, Fernando Mikel Arenan liburuek hor datozela, horrek aurkeztu inbiko di errexen, bai, jardunaldi batzuk antolatuko, eus edo puntualki joango gara gauzak egiten, bai? Ba, liburuen aurkezpenak, gero nahiko benduk egin erakusketa bat, Brasilaren inguruan, eta gero erakusketa hori, ba, bueno, zabalduko geunke bortziritako beste herrixetan, bai, txebe, bueno, film edo pelikula baten emanaldixe, eztabaidak, debatik, hainbeste gauza dugu, zizeko, gero bada Aurelio Gutierrezek egin dau, langile bataioien inguruan lan bat ontsa maitxu dau, bai, 14. Langile bataioiek ibili zin hor, Ibardin bera ingurun biherrin, bo, esklabo moduen, eta hor gotorleku militarrak egin bezan, alde batetik, Frankok bilurrez aukelako, ez? Frantzitsik Espainia sartuko zila, eta ero, bigarren mundu gerra betorri zan. Lan hori Aurelio kamaitxute dauke, eta hori aldizkaritxo baten nahi geunke, bueno, argitaratu, eta aldizkaritxo horta, ba, beste edo zeinen ekarpenak bildu, eta bar. Zer geixen nahi dugu egin? Ba, memoria historiko, baina euskararen inguruen. Bai, euskara gero hor represiño handixe hori zeban, sufridu ban, eta hor David anaut nahi dugu ekarri, ba, eskoletan hitzaldi batzuk emango txuz, eta gero ba, errixen publiko be bai, ba, olako ba, saio batzuk emango txuz. Noski, bueno, hau dana da, ideia proiektu handixe da, eta datorren urtin ez dakit dana ingo dugun, baina 18-19 arteko tarti baukeu, eta baitxe bega harremanetan Iruñara pare bat bidai indoguz ja,
gobernu berri berrixaz atal barri bat sortu da Iruñan, eta da bak eta bizikidetza atala, torraspitzen da memoria historikoa, bai? Agustu egon ginen eurekin, Txema González da burua, gero Fernando Rey eta Josemi Gastonekin, eta hasieran agustun joan ginen gure, bueno, gure asmoak eta ideiak eurei orkestera, eta zaskuen, bueno, udazkenin etorri ja zozer konkretu daukezuenin, eta, bueno, ba, elkarlana edo azteko. Lehengo aztien egon gara, eta gure proiektu hau aurkeztu duguan, eta harrera oso ona izen dau. Gero, beraiek, finantziak eta modu bideratu gaitxue, bai kulturatik, bai euskaratik. Bai kulturatik, lehen aipatu oten, herrian zerkize, baina baitzen nahi dain kontzertu bat arrobi hortan, Argaitz arrobian, eta 2018-2019 dokumental bat, hau dena osatuz. Bai? Iruñan egon gara, eta bueno, han gure proposamena aztertu dabe, eta eurena aldetik, ba, gu normalien, bueno, ara diru eske joaten gara, baina beraiek ere baukiez jarduera guri proposatzeko, doainik edo izango zirenak, eta adibidez, esan duzko, erakusketi ekarriko da bela, lan batai horien ingurukoa da gainera, gero filmearena be euren konture, lan batai horien inguruan eta otorleku militarren inguruan, bada proiektu bat, nahi dan egin, bueno, Pirineo zue hartuko leuke, eta Josemi Gaston hau Akitaniako agintarixek indar harremanetan, bai, gotorleko militarra Pirineotan, ba, hoiek nolabait babesteko eta kulturrondare modun zehazteko. Ontxe jonbida Baiona juteku zan, eta hori onartzen bada proiektu hori, ba, beran eragin handiz izango da, hainbat gotorleku militar daz, gotorleku horrek babestuak izango lirateke, batzuk konpondu be bai, turismorako erabiltzeko. Gero egon be badaz barrakoiek, langile horrek egon zirenak, horrek ere moldatuko lirateke. Gero bada beste proiektu bat, institutoagaz nahi duguna egin, eta da berako toki memoristiko esanguratsuenak izendatzea, bai, plaken bidez eta bar, bai? Hor adibidez, ba, bueno, lehen aipatuten Argaitz arrobia, hor 150 fusilatu egon ziren. Gustatuko litzaiguke jartzea euren izenak, baina baitxe be segaitzi fusilatu izan ziren, ez? Euren ideologia, lanbide, bai, militantzia politiko eta bar. Berak udaletxin bertan atxilotuta egon zin, gero fusilatuak izango ziren jendea egon zan, atxilotute. Hilabete paseuen Elgorria, Manlerreka eskualdeko PNV-ko hiru lagune bintzat, non gero Esagako zubixen fusilauti izan ziren. Orduan, toki horiek nahi duguz pixka izendatu eta gero ba, publikoan eskuragarri eskure egoteko, bai turistikoki lantzeko, eta ba, lehen esan dut, institutuagaz nahi dugu legin hori, ze Iruñan ezazkoen badago zela proiektu keinde, holan, ikastetxekin, eurek lantzen dabe eskolan, QR bat sortzen dabe, eta gero ba, toki memoristik horrek horri izendatzen dira, eta holan gelditzen dira. Hori da pixkat, gure proiektu zabala, gauza konkretetan badoi ez, hasi berri sega, nik ikustot, eta Naparron ikusten da, badagoela olako olatu bat edo olatu hori ez dugu nahi aparretan gelitzea, ez, bakarrik. Bada olako borbor bat, oin ikusten legislatura barri honetan eta gobernu berri segaz, ba, bueno, bada memoria historiku lantzeko gogue. Hor asko aipatzen zen, kampainan eta gobernu barrisek alfombrak eta astindukiko zitsula, ez da, memoria historiko ninguruen be, bada bierra eta hori eitzeko. Eta hor gabiz pixka, pausoz pauso, gogoa hundiz, eta gero pixka topetan
Bueno, instituzioen implikazioa, ez? Hori bai esaskue hortan urte askotan biherni ibilizena, ba askotan instituzioen aldetik ez dabele euki olako rekonozimendu edo narpen edo eskerron edo eta holan gabez. Ez, udaletxik berak ikusten dago, bueno, udaletxetik gorago dauzen instituzioen implikazioa, gehien bat, bueno, finantzazio kontutan eta holan, Eta, ez, gehien bat da, errixen, hor, hiru lau historialari aspalditzi lan handitzen inde dauki, horrek ikuste ben, eta udaletxik bera ere esala implikago, hainbeste eurei laguntzen, eta, bai, orduan, gu udaletxe modun, ba, nahi dugu horri errekonozimendu bat eskerron bat emon, elkarlanean aritu, bai, euren lanak eta ba, pixkat zabaldu, eta gero, noski guk eskatuzte gure gainetik dauzen laguntza be, bai, ez? No, ni bixetan nago, bai, bixetan nago, ze lehen bi batzordea ipatutxuaz, Euskara batzordea da kultura batzordea, eta egiz esan, esango nuke ez kasualidadez, baina hola nazi ginen, egiz esan, Euskara batzorde aktibetako proiektu bat bizan, herrian zerkize sortu zen, gaixe, memoria historiku, eta hortik hasi da dana, eta honek bide bat hartu dut, ez dakit norainoa llegauko dan. Eta ni nago, oroitarri deitzen da proiektu hortan, bueno, ba, parte hartzaile modun, eta ero nago, gestore modun udaletxin, non nik nire hau hona aurkeztu goten da borrokain bioten baitxe nire taldik eta bai udalozuk babesa emateko eta implikazio eta bai. Eskotan ez da errexe izaten, baina hor gabiz. Baina, adibidez, lan bat aioien kontu honetan, Aurelio Gutierrezek oindala bi aste amaitxu dago bere lana eta berako udaletxeko artxibutan egon da bi herri. Han bada gerrako kaja, deitzutzen kaja bat edo batzuk, eta horri bili da. Hor geixenak ibiltzen di, historialari, gure lan taldin, bada historialari bueno, izen ahondixe daukienak, beste batzuk institutan irakaslit izenak, eta eure da bizor artxibutan eta bar. Eta nobedadi da, zuk aipatu duzun artxibori ontsa zabaldu dela Iruñean, eta bueno, horrek emoten dau bidibe bai, ez? Ba, informazio barrixe eta osatzeko eta bar. Tena den, lehen ez hau tena, datoren urtin, beran kokatutako liburu hori atarabidau Fernando Mikelarenak eta Fernando Mikelarena bera da artxibo bat. Nahi dut esan gizon horrek indaben biherra zinpidan liburun irakurri badozue oso gomendagarri xe da eta itzela jakitzeko naparrun ze paso zen, benetan hori ustaian 18 eta urrengo egunetan. Da gauza bat Ni harritxute gatzena askotan segitxi dakigun horretaz, hemen gabez gu politika eta abar eta importanti da jakitzi ze gauza pasauzin aparrun, oso gauza larrisek pasauzin, eta liburu horrek zabaltzen da bai, bide bat, eta bai, bueno, honepitzen da pixkat lehen egin dezauzan lanak bildu ez, baina ez dakit, gelditzen da osotasun baten, eta datoren urtean ikusik, estan bidazoa eta bera, eta bai da, honek aipatzetsu zizen eta bizenekin arduradunek zeintzu zin, eta abar. Eta hori, bueno, polemika iturri behalda izan, eta bueno, baina pauso bada ikusteko zepaso zen, eta herri honetan, ba, bizikidetzen da aurrera pauso nago dugu zenin, ba, egixe jakitzeko, eta jakinde ondoren guk, hemen bizibigazela, eta, bueno, erru beste aukegula, ez, gure aurrekuk zerrei behen, edo. Etorriko dan lanketa bada, bai, etorriko dan lanketa. Bueno, pausuk emondi, aurreko legin zaldian, berako hilerri zen, bueno, hor, arrobi zen, fusilauteko, ondago eta marroreko, berako hilerri zen enterraute daz, jo biratute. Arantzadi elkartea juntzen ara, eta izitzu zen azterketa batzuk, pasetan dena da, geroan bada berrikuntzak eta obrak egon zen hilerri zen, eta ezin izan esan denak ata handik edo denak aztertu. Horro, menaldi bat eizan.
Baina, faltan ikusten gendun, bale, horra fusilautu izan, baina sega itxik, lehen beha ipatu. Sega itxik fusilau bezan, eta hori beha erakutzen bida, ez? Euren, ba, zea arrazoi gaitxik, ez? Euren ideologisi gaitxik edo lanbide gaitxik, eta ba. Dudabarik egin bida hori, aitortza hori, eta gero bada beste kontu bat. Hogei beratarriz frentin izila hori, Frankon alde burrukan. Indeko horrepe hor daz, ez? Eta hori ere hori be tratau bidan gai bada eta noski pausuk emon biko di. Gu, bueno, apurka-apurke goiez eta ber, noreño aiegeta gazen. Eta gero beste kontu bada memoria historikoa eta memoria urbilarena, bebai, ez? Zeguke hor zabalduko gu web atal hortan, memoria urbila ere landu nahi dugu, eta Iruñakin beharremanetan gaz, eta claro, memoria historikoa bizikidetza eta elkarbizitza talen asko izan da. Orduan, dana osotasun baten hartu nahi da, eta askotan ez da erreza, gauza konkretetik eta pausuk emoti, baina bueno, apurka-apurka jombi da. Bueno, zelan ikusten da beneure, ez dakit, ni bueno, udaletxin azteko aukiri ukine ban, eta ba, ber, horrek izan nahi dau, ba, errixen gauza egiteko gogu dauketela, zer bestela nintzen olako saltzetan sartuko. Kuriosu da, baina hori izatu zu kanpotik undana bat, eta hor, lantalde hortan, hiru lau baga beran bizigazenak, baina kanpotarra garenok, eh? Igual horrek behiz eukiko dau, eragin bat, igual neutroagoa gara, edo gero bada bertako jentibe bai, klaro. Eta ez dakit, beti sentzibilade hori beti ukion nik, ez? Ta markinarra naz, eta beti ukiot hemen ahaztuen oroimenak ez dakit, ez? Da, egin daben lan hori, eta baitxe be, bueno, gure nire gurasuen baserri inguruetan, bueno, gerrak eraginek eukiban, bai, frenti, aman baserri zen ingurun frenti hon zan, eta horrek azkenin beti gugan eragin izaten dago eta alako asuntuta sartzeko arazi bat izan dute. Eta beran, ba, ez dakit, pixkat izan da gauza bat naturalki sortu dana. Hasi gapauzuk emoten eta nahiz eta kanpotarra izan, nian etxin modun sentitzen eta ni modun beste batzuk, bada arrasateko motibate bai, beste donostiar bat. Donostiar horren kasu oso interesgarri xe da, ze berari bai hile jakola memoria historikoa buruzko elkarrizketa interesgarri bat. Ze bai bere aitzitzen anaixak eta hor erreketik eta izendako di, eta bueno, hauk historia interesgarri bat bai. Eta bueno.